Eta orain, oso berri pozgarria dugu zuei hilarazteko. Izan ere, Forbes aldizkariak argitaratzen duen zerrendaren lehen postuan euskaldun bat dugu. Dakizuen bezala, Forbes aldizkariak munduko pertsona aberatzenen zerrenda argitaratzen du urtero. Eta aurten, guztien gainetik Adolfo Biain araoztarra dago lehen postuan. Adolfo Biainek 2014 urtean jarri zuen abian Atxondon EH Txapak izeneko enpresa. Hasiera baten, bere produktuak Euskal Herri mailara mugatzen baziren ere, urte gutxien buruan mundu osora hedatu zuen bere negozioa. Eta gaur egun, esan dezakegu munduko txapa guztien 80%aren egilea dela. Jonan Arriaga lankidea Adolfo Biainen etxean dugu, ze berri neguri aldetik, Jonan? Aupa Martin, esan duzun bezala, hementxe gaude, Adolforekin, eta elkarrizketari hasiera emango digu. Bueno, lehenik eta behin, Adolfo, zorionak. Bueno, Adolfo, kontatu iguzu, zela hasi zinen txapen munduan? Beno, dakizuenez 2007 urtetik aurrera, nahiko urte gogorrak izan ziren euskal gizartearentzat, eta jende hasi zen kalera irtetzen, bere ezinegon hori adierazteko premiarekin. Nik utxune bat ikusi nuen, beraien adierazpen kultural hori betetzeko aldetik, eta gainera 2014 urtean nire birraitonaren erentziatik txapak trokelatzeko makina bat eskuratu nuen, eta tresna ezin hobea izan zen gizartean zegoen behar horri erantzun bat emateko. Eta, Adolfo, nola gogoratzen dituzuzuk hasierako urte horiek? Txondoko lokal batean egiten dituen nire lehenengo lanak, esan daiteke bertan bizi nintzela, txapak egin egunero. Eta nire lehen esan bezala, nire lehenengo lan horiek ziren batez ere euskal kulturarekin eta folklorearekin loturiko erlazionatutako lanak. Adibide bezala, euskeraren egunerako euskerak 365 egun ditu lelopean egineko txapa, ikurrinaren txapa, lauburua, ardilatxaren txapa, euskaldun korrikaren... Euskaldun, ez? Hori da, euskararen korrikaren 2015 urterako eginiko txapa berezi bat. Txapa berezia, koloretsua oso. Gero lehenengo txapa bezala aipatzearen jaso nuen Durangon ospatzen zen laburmetra rally arraro kutre bateko enkargua, eta hementxe duzue, hau izan zen emaitza. Esaten da lehenengo aldiak ez direla onenak, baina astezinak direla, da nire kasuan ere hala suertatu zen. Gainera, kuriositate bezala, uste dut oinatiko xelebre batzuk irabazi zutela urte hartako txapelketa. Eta hau dena ikusirik mundu mailara salto egitea erabaki zenuen, ez? Hori da. Normala den bezala, arrakasta bata bestearen atzetik etorri zitzaidan, produktu on nuen, eta herrialde bakoitzean bertako kulturara moldatzen ahalegintzen nintzen, ez? Lehen da bizi penintxulako hiri nagusienetara zabaltzea lortu nuen, Madrid, Bartzelona, Koruña edo Soria izan daitezkeen bezala, eta gero pixka bat, Akitania, Oksitania, Bretaña aldera zabaldu nintzen, gogoan dut bertan, Asteriz eta Obelizen txapak oso kutxunak, oso apreziatuak zirela, eta gero handik pausu naturala, Holandara izan zen, ez? Bertan txapen kultura oso errotuta zegoen, oso zabalduta, eta bizikleten txapak oso apreziatuak eta maitatuak ziren bertan. Baina 2019ko Forbes listako lehen postura eraman zaituena Amerikako jauzia izan zen, ez? Hori da. Holandako kontaktuek jarri ninduten harremanetan, Kolombia, Mexikoko beste bezero batzuekin, eta hor hartu zuen benetan indarra eta mundu mailako presentzia nire enpresak.
Zer esango zeniek txapekin aberastea ezinezkoa dela dioten zurrumurru hoiei? Beno, zer esango dizu nik, betiko inbidiak dira horiek, badakizu, komunistak. Ibiak, txapaldike bukatu xo, basau geixago! Ize hostizia bilemen hartauro, eta ik mostu grabazioa. Iba, Ferminen txapak, jotzen du. Grabatzen zabiltzatea, da? Publizidadea!